Hori da guztia. Eta zer iruditu zaizue? Zer zaitez, emaizki da zu 5 minutu hausnarketa egiteko. Bai, nik ere beharko ditut 5 minutu, entzundakoak nire buruan ordenatzeko. Ongi da, ados. 10 minutu emango dizuet. Bitartean, afaritxo bat antolatuko dut. Niri gustatu zait, batez ere aurkezteko modua. Ziurtasuna nabari zaio Kristinari. Bai, niri ere gustatu zait. Baina dena ongi egin duela esaten badiogu, 5 axola zaigula pentsa dezake. Ulertzen dizut, baina lasaiago egongo nintzateke pentsatu beharrik ezpandu. Bai, ni ere bai. Goiza, lasai eman dut musika entzuten, eta gaur larunbata dela pentsatzen. Eta begira orain. Beno, esna gaitezen eta egin diezaiogun kritikatxo bat Kristinaren lanari. Az gaitezen bada. Begira, sarrerako hitzaldian zera dio. Jaun Andreak, hasi baino lehen, eskerrak eman nahi dizkizuet etorri zaretelako. Aldudan guztia egingo dut nire proiektua uler dezazuen. Nire ustez, Jaun Andreak esan eta gero, proiektua aurkezten hasi beharko luke. Bai, ados. Kaixo Jaun Andreak esan eta ariari heldu beharko lioke. Luzamendutan ibili gabe. Mila deabru! Edarontzi bat hautsi dut! Sentitzen dut! Lasai, Kris, hori egon hori gerta dakioke. Eskerrik asko, Koldo. Afari antolatuta daukat. Joan naiteke zuengana? Zer diozu, Susana? Bai, Kris, etor zintezke. Badakit oso originala naizela, baina patata arrautzo pila egitea pentsatu dut. Patata arrautzopi zer? Patata arrautzopila? Ez aldakizu zer den. Ez? Ea, pentsatu. Patata? Bai. Arrautza? Bai. Opila? Bai. Patata tortila? Bai, jauna. 5 puxtarri gaztearentzat. Patatak, kipulak eta azenarioak ekarri ditut. Eta baita platerak eta iztoak ere. Hondakinak, poltsa honetan bertan sar ditzakegu. Nik patatak zuri ditzaket. Nik azenarioak eta kipula zurituko ditut. Dena prest izandakoan egingo dugu patata arrautzo pila. Bitartean, nahi baduzue, ekardi ezazueket zerbait edateko. Ez da ideia txarra ez, ekartzen diezadake botella batur. Nik ere ura hartuko nuke. Beste zerbait nahi baduzue, eskatu. Ez digu ezertxo ere galdetu, nik uste dut oraindik urduri dagoela. Bai, proiektua asko gustatu zaigula esango diogu, eta kitxo, ea berak zer esaten digun. Ados, primeran dagoela esango diogu, eta hobeto egiterik ez dagoela. Eta, zer iruditu zaizu aurkezpena? Niri izu. Ongi da, ados. 10 minutu emango dizuet. Bitartean, afaritxo bat antolatuko dut. Emango dizuet. Aditz nagusia, emango. Eman aditzoina, geigo geroaldiko aspektu marka. Aditz laguntzailea dizuet. Indikatiboa. Nork nori nork motakoa. Pertsona, nik zuei ura. Aldia, oraina. Numeroa, singularra. Beno, esna gaitezen eta egin diezaiogun kritikatxo bat Kristinaren lanari. Ez da ideia txarra ez, ekartzen diezadake botella batur. Ekar zeniezadake. Aditz nagusia, ekarri. Baina alera denez, ez du aspektu markarik. Aditz laguntzailea zeniezadake. Ahalera. Nor nori nork motakoa. Pertsonak
Zuk niri ura. Aldia, oraina. Numeroa, singularra.